Elkarrekin Urola Erdia eraldatzen 2021-2027. Iraurgi berritzen Urola Erdiko Garapen eta Berrikuntza Agentziak hausnarketa estrategikoa bultzatu du eskualdeko sozioekonomia alorreko eragile desberdinekin elkarlanean. Zein da baina hausnarketa horren helburu nagusia? Eskualdeak aurrera begira dituen erronka nagusiak identifikatu eta eragile sozioekonomiko desberdinek lankidetzan garatuko dituzten lan lerroak lehenestea. Horretarako, Iraurgi berritzenen eragile sarearen baitan egituratzen diren parte hartze guneak izan dira hausnarketa partekatuan protagonista. Eskualdeko udalak, enpresak, ekintzaileak, ikastetxeak, merkataritza elkarteak eta enplegu naiz turismo eragileak. 3 fasetan antolatu da prozesua. Diagnosi fasean, eskualdearen egungo argazkia atera eta etorkizuneko erronkak identifikatu dira. Formulazio estrategikoan, behin eskualdearen egungo argazkia osatuta, eragile eta ordezkari desberdinekin elkarlanean, 2021-2027 epealdirako bide orria definitu da. Lehen eta bigarren faseetan, guztira 107 pertsonak parte hartu dute, eskualdeko 76 eragile ordezkatuz. Edapen fasean, lehen etxi diren lan ildo naiz ekintzen garapena arduratuko diren lantaldeak jarriko dira abian, gune desberdinen baitan artikulatuz.